Bizkaiko Sestao herriko arriskugarri dantza taldea. Nafarroa garaitik Elizondoko Baztandarrak dantza taldea. Iruñeko Otzadar dantza taldea. Zubenoatik Larraineko Errege Txopitak dantza taldea. Nafarroa beheratik Gadabiko Ikuski dantza taldea. Lapurtiko Akelarre Endaiako dantza taldea. Eta Gipuzkoatik ditugu batetik Añorgako Arkaitz dantza taldea. Irungo Ibarla Meaka dantza taldea. Baita Irungo Kemen dantza taldea. Errenteriako Erintza. Donostiako Eskola dantza taldea. Goizaldi dantza taldea eta Trebeska dantza taldea. Bestetik, goizetik lagun izan ditugu gure artean ere, Hernaniko Musika Eskolako txistulariak. Baita Hernaniko erraldoi eta buru handien konpastxa ere. Eta aurtengoan, lehenengo aldiz, Kataluniatik etorri zaigun taldea. Kataluniako Sabadell herritik etorri den Koia Llegantera. Esan bezala ongi etorri guztia. Segidan, agintari dantza eta agurra dantzatuko diguten, eta dakizuen bezala, Hernani, beste herrialdetan bezalaxe, hainbat pertsona etxetik kanpo daude, eta horiek eta bere senideak gogoratzeko dantzatuko digute, esan bezala, bai agintari dantza eta agurra. Beraz, txistularien txanda orain eta dantzariena. Aurrera mesedez.